Bueno, pues gaur etorri gara, ba errefuxiatuen eguna, nazioarteko eguna, errefuxiatuen eguna delako, gaur ekainaren 20an eta hemen egin dugu performance bat, salatzeko pizka bat Ginebrako, bueno, Europako Parlamentuan egin duten ituna. Pakto egin duten orain paktoa, ba pues salatu nahi dugu, ez gaudelako ados egin dutenarekin. Eta horretarako pues salatu ditugu puntu batzuk eta azkenean egin dugu Palestinako ikurrina.